Palio, hau da egun eierra, mila txorie kanta. Oi, ze pasetan jaba, oi, barraro zaman naua. Ze hauke, oi, osia, kakauriero. Ai, hau da egun ederrau. Apur bat prestatu. Ai. Bari, eta. Au. Ai, eskerrak. Eskerra joan ezeko paritu nuzten la hona, auti iriti hau. Horre txerri zarro karrapetan bot. Enite fan lagun nintzen bat alapikoen erre bustana. Horren gana enoia. Baina gaur, politxoretan laguntxua bitxu nik. Bana gekatu lako laguntxuena. Errota txiki, plin plan, ben joan itzen bazora. Topa unauen erbixa, jaurtin utzen arrixa. Ateran utzen eskerreko begi gorri gorrixa. Bide, nire, abatez ez ditokau gazu jutia horna da. Elabi, elabi, txakurra guztan di. Miren, mugitzen ikusi zau. Elabi, elabi, txakurra guztan di. Miren, mugitzen ikusi zau. Elabi, elabi, txakurra guztan di. Zin da hua hor? Benito buztan ikustio pentsau gaz. Baiz edo ezin da txikusi, besta horretetik etorriko da. Ba, guazen takarra da nintxafleru amoruen. Beto izango da poliki poliki fatia. Nora da jaz baina honi kakan arruak. Txerriko mamoruen iresi. Bano jauren atetik. Ai, au! Allà on hi ha la barri plaça. Anitxas un tipus tan gorda conas. Se pete tan d'avui on hi va, i així visti a l'aero. Ja, ja, eta ja. Zapalurok txakur kaka. Ezkarra juez garen izen. Seguro otxo bonita izango zapera zapalketan dut beti. Otxo joakin, joan eta jaki. Oi, benito ikusiatu garen zelotzekin. Putu zein galanta da, bueno. Bestaldera begiradago, guazen. Zu, berriro neu zapaldu do baina. Ui. Aban dio ne va, kakan arruam. Ati doi eko doi. Erni.
Guernica plaza. Guernica, canica, carrica, tortolica. Potesar, potesar, Ander. Popelas, ni le tiré lena. Potesar, potesar, Julen. Seguro donde hay cocina y supla. Potesar, potesar, Gailani. Será costurdia la oposo irat. Potesar, potesar, Naya. Hoy mire chandia, vaya tu bota por el coche, vale. ¡Au! ¡De montre chorizo todo los de! ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Oh! Iurde hori nauzuek ez. Ama, asko fantara. Ez, Julen, ez, ontsa joango gare. Ez pentsa, besta ba, pesa murra. Beti gizka, beti gordeten, gogorra da hau, eh? Iba, etxonik, etxonik, etxonik. Gutxe ditxuko jotzau, alberdiri. A ber, gero eta gutxe ikusten jonat. A ber. I, Miguel, hemen gazak plazan danok, preparaute, eh? I, preparaute dukai? Bai, bai, Eider, hemen dana preparaute dukai, ja, eh? Lasai, lasai egon, bai. Bai, atorri egin gorokan egin. Asiai, asiai. I, Miguel, mui jai, grabatu inber jau. Bai, Eider, itxin mitzu, bale, grabaketa baten abuela. Venga, agur. Ez begiratu, baina otzo benito plazara sartu da. Atzien dau. Hala, kuadria, guatzen! Horben, nirandik egin. No zer da, ni petzen haben laguntzon mordoan aukela, eta azkenia beti bakar-bakarri bukaketan. Madingo ringo, madingo ringo. Hemen egongo ete da madingo ringo di. Nik irkiak topa una dizut, baina hemen ez da usara taik. Hemen txizia maio izo. Xerar, orain lagunu igotzen. Eura, kontuz, mi hartu dari. Ai, txoditxo, ba. Txalo, txalo, txalo pintxalo, katutxoa miztia gainean dago. Biri garroa leixarrien. Umea izirina bizkarrien! Berrito! Hau da, hau! Feliz inurratak iparkati behan, kain justi honeko miok! Hemen gaz! Jose Mari Pelotari! Ondo! Ondo! Ikusten duzu hortiko lan laguntz hori! Lapez! Bebe! Lapez! Hala, ondo pasa, gorre txie! Unetela! Xoxua kantetan, gure etxeko txixak katka fraketan. Maringo landetan, xoxua kantetan, gure etxeko txixak katka fraketan. Hau da putzu zein hau! Mian negarrez, ama itxurri zen, eta kaka ipurdi zen! Baina hemen ez da baino bez baina? Jola zengo eta purtxo baten!
Hago esta movida un ternero, ¿sabes? ¡Yepali! ¡Benito! ¡Geratuta gingu zen! Laguntzu enatzetin den bila, baina, haren bila, baina... Bani, ari entzatik, kanpaiak entzutoten den, takarran aztor, elur zuloti bera, arnazestu baten! Ez etorri mormosetan niri, eh? Hortarako fatxakurre zalara! Ez, nabila zarretzen, eh? Nabila zarretzen, baina ze pasetan da, herriko neskamutiko danak ikusitu takarrara baten! Bakitu zer? Ez zitzen irbilko ba, ez euren atzetik korrikan eta takarrara eta postaka. Nik gure nagoen euraken jolazitxia, baina urbilketan hazen bako txien, hanka itxen daue danak. Eta nondik ikusi itxos? Anan, da zen batzeu. Nun. Anan, badoi esan dik. Bazen euren atzelik. Bale, laude. Ai, Benito, ai. Kontuz. Hemen seguro baten bat egongo dala. Beitu ondo. Horri hor janari goxua da ni banoia. Benito, argi, jauzi barik irili, Bikote txolopote, musatiba! Hemen diko txo Benito gura marretakua dala. Zerari. Agur, txo Benito. Lagunak, te sabitze ba? Ba, gu jolazian eta zuek? Ba, zuek jolazitxeko dezietan! Zuen atzetik! Ba, gu lester fanin bihau, eh? Ikastelako laguna zein daz. Joselo, antxotan dazu. Etorri muru bide plazara, dan agertu. Bakatu Benito, baina gaur ez zuaz jolazein. Nire! Zeratik ez! Nire nitzelako zuen laguna, eta hori laguna gazela zer! Lasai, Benito, gaur egun txarrakiko daue. Lagunak, aia gaunaz! Hala, torri! Ai, ba, Benito, guzko txera sartzen garen ian zabaldu. Etorri arratsaldeko xeretan ikastolara. Zer da papegaren ikastolara taldeko xeretan? Nondik baten da? Ate! Ez, ezkerretik, ezkumetik, ezkerretik, nondik? Hala, bate! Pasen! Atetik bago gare! Ia batuta. Josu, zelako saltzamaltia da bitzuen. Zue bai zaiela jo ergista zuek. Bueno, berarte, agur! Aze paria, karakora eta baria! Zezemer. Zuzelako txizena. Ipurde gizena. Eta apelidua? Eskoitzako arkilerua. Hala, eta garra! Korrika, pika! Aire, tutxekitu! Venga! Gertu zazidan auk ikusten dut. Nana gertu daukau. Zelako sorpresi hartu bidauen. Bakoitza bere lekura. Ana argitxe, etorri! Agur, agur, batata gara! Tranquil, Benito, ikusiko zu gero! Gero, hankamotz eta burua bero!
Zeira dieta hemen ez da uñobez. Tranquil. Etorri bogadara gure oso hornean, eta emango tu etxerri bustan amerizendetako, bale? Edo nahi dozu eta.